Zer egiten duzu hemen bakarrik? Aspertuta nago. Guazen aurrekin jolastera. Gaurrak ikastolan daude. Zer egiten duzue hemen bakarrik? Aspertuta gaude. Goazen aurrekin jolastera. Aurrak ikastolan daude. Zer egiten duzue hemen bakarrik? Aspertuta gaude. Goazen aurrekin jolastera. Gaur aurrak ikastolan daude. Nere iloba etxean dago, katarroakin dago, deituko diot. Katarroakin ez da etorriko. Eztulka egongo da. Horrela. Mugizapiarekin egoko da. Horrela. Eta doministikuka egongo da. Horrela. Ez da etorriko. Hemen dago. Dio, hau gizon puska. Nola duzu izena? David. Eta txakurrak? Elke. Nola? Elke. Bai izena raroa. Derecho akurro, Pintxo izena du. Pintxo, abestia bezala. Pintxo, pintxo, gure txakurra da. Pintxo, pintxo, bere izena du. Oso mentxalata, ez du konta egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Elke, elke, gure txakurra da. Elke, elke, Zer du hanketan? bere bilbatek harrapatu dio, hanka bat kojo dauka. Nere aitak bezala. Nere aitare kojo dabil. Horrela. Eta nere izeba kotxi, horrela dabil. Guazen jolastera. Zertan? Oinen jolasean. Oinen jolasean, nola? Ba,
joaten gera denak hemendikara, bakoitzak oinak modu desberdinetan jarriaz. Nik irabaziko du. Aurren! Bigarren! Hirugarren. Azken. Eta aurra? Harri nere atzean. Utzi txakurra lurrea. Baina paiazo Txakurra jantzita. lurrea. Eta herri txikitia. Paiazo jantzita. Eta bizi sugurra. Horrela. Orai, sombrero bat. Ara, sombrero. Bai polita zaudela. Astera noa. Aur gehiago. Ikastolatik iges egin duzue? Ikastola bukatu da. Tira, jarri zuek ere gurekin, jarri hor, Tori zuek ere. Herri, txapela, burua. Horai, sudurra. Eta txapela. Zuri ere bai, sudurra. Dottore. Astera noa. Va. Hanka puntxetan. Orain ni, takoi puntxetan. Eta ni hanka arrastaka. Ras. Puntin egin jar. Puncak baruraka. Zukar saltoka, hanka batekin bakarrik. Carlos bezala. Fantasma bat. Zorgin bat. Lasai eta ezer, beldurtiak. Ara? Ikusten? Gelditu eginda. Bai. Tira, goazen hartzera, Zueken. Marcelino, Bartolo, ea, goazen hartzera, Beldurra. Zu ere beldurti bat zara. Ni? Ez gauna! Ni beldurtia ez gauna, Ara, banoa, Banoa! Kontu txirritxitxin. Eta hiru! Basta. Hori beldurra pasadu. Beldurra bukatzeko eta pasatzeko denok dantza egingo dugu.
Kendu, kendu. Otsikua. No? Ja, Hor, jarri hor. Bat bi hanka puntietan. Bat bi takoi puntietan. Bat bi hanka rastaka. Bat bi soka saltokan. Bat bi puntiak barrura. Bat bi Charlotte bezala. Bat bi futin eginak. Bat bi denok atzeraka, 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 atzeraka.